Askotan galdetzen diate, Antxon, zure ustez zein da irakurtzeko urtarorik aproposena? Erantzuten dut urtaro guztiak diela aproposak, baina ez dizut gezurrik esango. Nik udan batea eta bestean nabilela ez dut batera irakurtzen. Horregatik, udazkena aprobetxatzen dut etxe inguru nabilela irakurtzeko. Eta udazken hontan irakurri beharreko liburuetako bat da, Andu Lertxundiren Zu izenekoa. Zu liburu mardula, gogor hoietakoa da, baina aldi beren zoragarria. Mardula dala esaten dut, historia abiatuko duen gertaera ere alakoa dalako. Zu da liburuko protagonista eta diagnostikatuko diote pankreako minbizia. Hortik aurrera, Zuk protagonistak biziko duen prozesu horren kontakizuna senarrak berak egingo du. Berak idatziko du halako eguneroko moduko bat, eta horra azalduko dira gaixotasunak aurrera egin ala, gertatuko dian gora bera eta momentu horiek guztiak. Baina aldi berean oso polita da ikustea, bizitzak olako egoeren aurrean jartzen zaitunean, ze idea sortzen diran burura, ze harreman sortzen diran, nola bizitan hori guztia. Eta batematek esan lezake, Antxon, eskenei liburu tristeak eta ez zaizkit gustatzen. Aizu, jakintzazu, bizitzan dena ez dela festa eta parranda. Horrelako gertaerak ere badiala bizitzan parte, eta ondorioz, liburu hau irakurtzeak emango dizula aberastasun ezinbesteko bat, eta oso importantea gainea. Jakintzazue gainea, Andu Lertxundik esana dela, bizitzaren udazkenari idatzitako liburu bat dela. Bizitzak urtaro guzti dituelako noski, tartean hau udazkenari eskainitakoa. Udazkenean irakurtzeko aproposa, Andu Lertxundiren Zu. Disfrutatu!